saria izango da, eta mendiko materialean, 250 baliotutako sorta bat izango du sari modura. Generalka, 2 orduren bueltan egin litezke, beraz, lasterketa luzeko, lehen biziko korrik zaineren batek, mugikorra dortxala gartzeko lekuan utzi du, beraz, antolakuntzako kideek daukate mugikor hori. 9:16 minutu, horrek esan nahi du, ordu bat, 15 minutu baino gutxiago geratzen. Apa. Apa dirane. Sartzen dizugu, da antolakuntzak zabaldu duelako irtea erengo horretan sartzeko. 2, 3, 2, 1, aurrera! Gorosti Trailer, distantzia laburreko parte hartan guztiak lanean irtera, emanda zorte honek guztioi 11 kilometroa. Bigarren postua lortxe, distantzia laburrean Gorosti Trail bigarren ekitalian, Martino Gorosti Trail bigarren ekitalian, hirugarren sailkatua gizonezkoetan anera nozena. Kale nagusian helmugaratzea hau bengala eskuan dela, iruditerako gintza polita geratzen da, ez dakit, barrutik bizitzeko nolakoa den? Bai, ez nik isi nolako bengala bat ekarri bine honek, hemen sartu naiz irabaztiak imakarri pozik eta olako bukaeren mundia, ondio da posizio. Gorosti Trail distantzia laburrean, txapeldun, Maite Txezarreta, zorionak! Hortxe da, Gorosti Trail bigarren ekitaldia, distantzia laburreko amailariak elkarrekin, irripartxu elkarri, esku eman da, hirugarren posturako hortxe, helmuga puntuan, distantzia laburrean, aipatu ditugun, Irunen Ertxundi eta Sara Gorosti Trail bigarren ekitaldian, distantzia luzean, Manoliza txapeldun zorionak! Distantzia luzean, txapeldun zorionak!